Kaixo! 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 Ongi etorriak Askatasuna Institutoko hau podcastera, hezkidetza eta askatasuna uinetan zabaltzeko zona librera. Podcast honetan hainbat gaiei buruz hitz egingo dugu. Espero dugu asko gustatzea. Hasteko prest? Gaurko kapituloan LGTBIQ+ kolektiboen eskubide urraketa. Egunon, gaur hautzak arrotu dituen gai bati buruz hitz egingo dugu. Azken aldian, LGTBIQ+ kolektibotzat jotzen den jende kopurua handitu egin da. Eta aldi berean, haiekiko respetu falta. Egia da, kolektiboko pertsonek ikusgarritasuna lortu dutela denboran zehar. Hala ere, oraindik ere egoera aldatzeko aukerak ditugun. Zuek zer uste duzu honi buruz? Aupa, Nuria naiz, eta nire ustez gai honek gizartean eragin handiagoa izan beharko luke. Gai honekiko daukagun ikuspuntua asko hobetu da, baina oraindik ere bide luzea daukagu guztiz hobetzeko. Beste egunean adibidez, albiste batean irakurri nuen translege berria, eta uste dut kontraesanak dituela. Badakigu 12 urte baino gutxiago dituzten pertsonek ezin dutela bozkatu, edan eta beste hainbat gauza. Baina arreta gehien didana da tratamendu hormonalak eduki ahal dituztela eta aldiz ezin dutela legearen aurrean haien sexua aldatu. Honen adibide batzuk badaude jadanik interneten. Kaixo, bai, guztiz ados nago. Interneten pertsona desberdinen esperientziak daude, baina nireak sakonago kontatuko dizuet. Bai, zer kontatu dizekeguzu? Bizitza pribatuan asko ezartzearen ideiarekin, nire osaben esperientzia kontatu dezaket. Betidanik oso harreman estua eta polita izan dut nire osabarekin. Txikian nintzenean, 10 urte inguru, astean behin bere etxera joten nintzen, bazkaria prestatzera eta berarekin, arratsaldea berarekin disfrutatzera ere. Egunaietako batean, sexu bereko familien kontra existitzen den fobiari buruz hitz egin zidan. Ez nuen inoiz honetaz entzun, eta pixka bat harrituta geratu nintzen. Orain, helduago naizela, bere bikotearekin bizi izan behar zituen, eta oraindik bizitzen dituen gertaerei buruz hitz egiten dit eta egia esan gogorrak dira. Kontatzen zidan kolpeak eta tratu txarrak jasan behar izan zituztela, bere bikotearen herrialdean bizi zirenean. Euskal Herrira bizitzera etorriz izan behar zuten fobia eta gorroto guzti horiek ebaitzeko eta ezkontzeko aukera izateko. Bai, gogorra dirudi. Gaia oso interesgarria iruditzen zait eta nire aisialdiko momentuetan honi buruzko artikuluak irakurtzen gustatzen zaizkit. Atzo artikulu interesgarri bat irakurri nuen El País egunkarian. Egunkarian kolektiboko jendearen 8,6ak bere bizitzako uneren batean erasoren bat jasan duela esaten zuen, kolektibokoa izateagatik noski. Horrek bizi garen gizarte penagarria erakusten du. Jendeak uste baitu hetero izateagatik kolektiboko jendeak baino eskubide gehiago merezi dituela. Kolektiboko jendea ez ditu portaera hauek jasan behar, ez kolektiboko jendea zinork. Lotsagarria da, ez da? Egia esan da oso lotsagarria da gaur egun horrelako egoerak pairatzea. Uste dut hau aldatzeko unea dela. Okerrera joan daitekelako. Haurrak ingurune homofobo batean hazten badira, normala ikusiko dute LGTBIQ+ kolektiboari erasoak egitea. Eta hau aldatzeko gizartea aldatu behar dugu. Ados nago. Hau aldatzeko etxeko hezkuntza da garrantzitsuena. Etxean ongi ikastea eta denak ongi zaintzea erakustea. Haurtzaroko gauzari garrantzitsuenetariko bat gure gurasoek edo familiak ematen dizkizuten balioak dira. Balio horiek gazterakoan izango zaren pertsona mota determinatzen dutelako. Denak errespetatzen eta denetarik dagoela azaltzen laguntzen baigaitu. Bueno, ez nago guztiz ados zurekin. Nik esango nuke garrantzitsuena ikastolan erakusten dena dela. Naiz eta etxean irakasten dena oso garrantzitsua den, klasean gaia nola zaintzen den eta ikaskitekin ongi eta errespetuz lantzea ezinbestekoa da, ez? Horrela ikusita arrazoia duzu. Naiz eta etxean oso hezkuntza ona jaso ikastolan, hezkuntza hori jaso ez duten lagunez inguratzen bazara, zure pentsamenduak alda daitezke. Beraz, etxeko eta ikastolako hezkuntzak badira gizarte honen pentsamenduak aldatu ditzaketen bi faktore garrantzitsuenetarikoak. Nola alda daiteke horrelako egoera bat? Nire ustez legeren bat ezartzen, ez? Zer uste duzu, 1958an mundua aldatu zuten eskubide batzuk ezarri ziren. Eskubide horiek pertsona izateagatik ditugu. Horregatik pertsona mota guztiak eskubide horien arabera tratatzea merezi dugu.
haien izaera eta gustuak kontutan hartu gabe. Berdina da neskak edo mutilak gustuko dituzu. Beti izan behar dituzu edozein pertsonaren eskubide berak. Hori betidanik eskolatan erakutsi digute, eta lotsagarria da eskola batzuetan gai honi garrantzia ez ematea. Horregatik, biztanleriaren ehuneko handia, oraindik pentsamendu batzuk normalizatzen ditu. Datu bat botatzeko, adibidez, Sehaska elkarteko sortzailearen ustez, ez digidazu, LGTB familiak ez dira eredu gizartearentzako. Saioa lehen aldiz ikusi nuenean, harrituta geratu nintzen, gai honi buruzko lehenengo albistea ikuskizuna zelako. Egia da gaur egun LGTBI kontuak gizartean oso barrenatutak ditugula, baina gai konkretu honen inguruan oso gutxi hitz egiten da. Guztiz ados nago, ez esaten duenarekin. Euskal Herrian kolektiboko familiak askatasun gehiagoz bizitzen dira, baina oraindik oso gaizki ikusitak daude. Elkarte honek familia guzti hauek elkartzen ditu, bakoitzaren bizipenak partekatzeko eta adibidez beraien artean segurtasuna bilatzeko. Baztertuak eta ikustezinak balira bezala bizitzen dira. Guzti honek nahikoa ez balitz, elkarte tipo hauek gero eta diru gutxirekin geratzen ari direla baieztatzen dute. Zurekin ados nago, betidanik eskubidei buruz asko erakutsi digute, eta nire ustez horregatik txikiak garenean ongi tratatzen dugu elkar. Geroago, azterakoan tratu ona pertsona batzuetan galtzen da. Gobernuak eta lege berriek horretan eragina dute. Adibidez, sexu bereko bikoteen arteko elkartze zibila onartuta dago 2015-etik, baina ezkontza heterosexualen eskubide berdinak izan gabe. Hau, gaur egun, herrialde batzuetan gertatzen da. Herrialdeak ezkontzak modu zibilan onartzen ditu, baina ez heterosexualen eskubide berdinekin. Komunikabideetan halako gauzak irakurtzerakoan gure pentsamenduak alda daitezke. Zuekin ados nago, betidanik eskubidei buruz asko erakutsi digute eta nire ustez horregatik txikiak garenean ongi tratatzen dugu elkar. Geroago, asterakoan tratu ona pertsona batzuetan galtzen da. Gobernuak eta lege berriek horretan eragina dute. Adibidez, sexu bereko bikoteen arteko elkartze zibila onartuta dago 2015-etik, baina ezkontza heterosexualen eskubide berdinak izan gabe. Hau, gaur egun herrialde batzuetan gertatzen da. Herrialdeak ezkontzak modu zibilan onartzen ditu, baina ez heterosexualen eskubide berdinekin. Komunikabideetan halako gauzak irakurtzerakoan gure pentsamenduak alda daitezkete. Eta uste duzue gehiago hitz egin beharko litzatekeela bikote homosexualen gaiari buruz politikaren esparruan adibidez? Erabat. Politikariek gero eta arazo sozial gutxiago konpontzen dituzten oinarritik abiatuta, lehentasunetarako bat izan beharko luke. Herrialde honek gero eta joera handiagoa du fobia hauetarako, eta nire ustez, legeak onartu beharko ditugu ekintza horiek zigorrik gabe geraz daitezen eta larriz zigor ahal izateko. Eta homosexualen arteko ezkontzei buruz? Batzuk ezkontza homosexualen alde daude, baina ez bikote homosexualen adopzioarekin. Uste dute ez dela proposa ume batek sexu bereko gurasoak izatea. Ez delako pozik biziko. Nire ustez ez dute arrazoia. Ume batek sexu desberdineko edo berdineko gurasoak izatea ez du harengan eraginik izango. Gurasoen artean maitasuna baldin badago eta umeen erreferente bat dira, haien sexuak berdin du. La Nación egunkarian Gabriel Rolón psikologoak izan zen harreman homosexualak anormaltzat jotzen dituztenen aurka agertu zena, eta bikote homosexualek hautatzeko aukera duela defendatu zuena. Maitasuna emozioa dela aipatuz, eta beraz pertsona osasuntsuek modu osasuntsuan maite dutena ezanez. Horregatik uste dut bikoteak modu osasuntsuan elkar maite baldin badu, umeak pozik eta zoriontsu biziko dela, bere gurasoen sexua inportagabe. Bai, bikote homosexualen ezkontzak eta adopzioa herrialde guztietan onartu beharko litzateke. Guztiok eskubide berak ditugu nahi duguna egiteko eta nahi dugun gustuak izateko. Kolektiboetako jendeak ez dio inori kalterik egiten, pertsona baten gustuek ez diote inori eragiten, baina jendea ez du hori ulertu nahi. Gaur egungo gizarte aldatu behar dugu, denok kondizio berberekin bizi ahal izateko, gizarte bat non inork ez dio inori bere gustuengatik gaizki begiratzen, ez eta haiekiko desbertzateagatik ere. Bai, bada garaia begirada txarrak jasotzeari uzteko, zure sexu bereko pertsonekin elkar ibiltzagatik. Hau izan da dena, espero dugu gaurko saioa gustoko izana. Eskerrik asko eta hurrengora arte. Aio! Hau da, mila esker hemen egoteagatik eta zuen arretarengatik. Eskerrik asko eta hurrengo kapitulora arte.